Ironian gauden ezkero, Gabon den hori aurrena, gai jartzalia hasi da baina, segida zuen txarrena. Bi bertsolari oso desberdin, gatoz urretxun barrena, Naparruako txapeldunata, Gipuzkoako engarrena. Gabon den hori zemu zaudete, seme alaba, aita ama, ea guk txukun betetzen dugun, apari osteko lana. Bi bertsolari, bi mutil gaude, baina ezberdinak ai ama. Gorritikoa mutil gaztea, Gipuzkoar gazte izana. Sarritan ez dut bisitatu izan, Urretxuko parajia, ta Julio Sotok jarri nahi zidan, nik nahi ez nuen trajia. Bertxotan ez dut sarri bili, beste batzun musajia, Oita bi urtetan honek badauka, unaiek dun rodajia. Rodaje hortan kilometroa, milaka bat bita iru, guk bide horiek maite ditugu, entzulegoa testigu. Beharretzen trajea jarri diot, alaxe aitortu digu. Trajea ez baina torra behintzat, doktorea ekarri du. Atorrarekin sartu nahi zuen, hau da aldartea laia, berari zerbait esplikatzeko, agirrek badauka naia. Ume moko bazinean gaur arte, baina Julio bastaia, modernizatzen hasteko ere, iritsi zaizu garaia. Nola esan du ume mokoa, hori alda bakanora, nik hitz horiek entzun ezkero, enaiz sentitzen gustora. Beti astoreko txandalakin, nenbilen beratakora, gaur pakeroekin etorri naiz,
ta hau niretzat asko da. Memori eta mingainak dauzka, oso zorrotzak ta finak, nik txapelketa bueltatu nahian, egingo tiutaleginak. Lehen agurrian aipatu zitun, bakero eta lurrinak, gero urte guzti zibiltzen ditu, beti erropa berdinak. Lehen agurrean, ala gogorarazi dit, Calvin Klein aipatu nuen bertan, pentsatuta lehenagotik. Representantea etorri zait, eta gizona komerik, urte osorako kantzontzilloak, oparitu egin behar dizki. Gezur txikiak abitzen dira, ez dakit zenbat zentzutan, baina esandako dana ez sinisten, jakin bihar da batzutan. Representante hori naizari, kantzontzilloen burrukan, bada espadare galdezaiozu, neurrik hori baldauka. Atera dizkit maleta baten, berde gorria arrosa, batean lizar bat ageri zen, eta arrosan larrosa. Neurri kontutan denak perfecto, zeukan neurria proposa, ze altura neurria handia dauka, baina beste hortan moza.